Dakizuten bezala, Estela sindikatua naiz eta jendarte mugimenduan buru belarri ibili hezkuntza sindikatua da, bai? Hau da, sektoriala gara, baina gure sektorea ez da nola nahikoa. Azken finean, hezkuntzaren kalitatea eta egitura gizartearen isla badelako inendi batean, bai? Hori horrela, gu lan baldintzari dagokionez oso irakurketa argia egiten dugu. Gure ustez, neoliberalismoaren eraso aldilarri baten aurrean gaude, eta hoi hezkuntzara eraman da, ba, bueno, gure hezkuntzan bikaintasun eta produkzio edo produktibitate logikak txertatu egin dira modu basatian, bai? Hau da, hezkuntzaren merkantilizazio indartsu bat eman da. Beraz, hezkuntzaren nortasuna zerbitzu publiko gisa gero eta ahulagoa da, eta naiz eta egunerokoan denek atera kalera esanez, bai, emakumeen edo pentsiodunen eskubideak babestu egin behar direla eta bizitza erdigunean jarri behar dela, gero hauen sostengu diren zerbitzu publikoak indartu eta babesterakoan hoi erantzunik ez dugu gehienetan jasotzen. Besteak beste, hezkuntzako 0-3 etapan, adibidez, oraindik ez dugu doakotasuna lortu. Hori horrela, emakumeak jardunaldiak murrizten dituzte gehiago, soldata murritzagoa dute, eta etorkizunean ere pentsioak bajuagok izango dituzte. Horren ondorio, emakumeak gero eta ume gutxiago dituzte, eta Eustaten arabera, hemendik 25 urteetara, 25%-ean jaitsiko da jaiotze tasa. Horrek, gure hezkuntzan eragin zuzena izango du, eta gure gobernuak erabaki beharko dute zein hezkuntza sistema hartzen duten ardatz. Publikoa ala pribatua. Ez aztu Euskal Herrian Europa osoko sare itundu indartsuena dugula, 40%-ekoa gutxi gora bera. Egun gertatzen ari denari begiratzen bali badiogu, argi dugu gure administrazioak ez duela zerbitzu publikoa babestu, baizik eta honen estigmatizazioa eta getizazioa ahalbidetu. Beraz, guri hori onartezina iruditzen zaigu eta horregatik Estelasetik borrokan jarraituko dugu Euskal Eskola Publiko baten alde. Denona eta denontza den hezkuntza publiko bat kalitatezkoa.